Bazen behin, denboratik eta espaziotik haratago, eon izeneko kontzientzia betiereko eta infinitua. Sorkuntza ororen iturria zen, eta existitzen den guztiaren funtsa. Eonek esperimentatu eta aberastu nahi zuen aniztasunaren bidez, eta munduak, izarrak eta galaxiak irudikatzen hasi zen. Bere pentsamendu bakoitza errealitate berri bihurtu zen, eta orduan kontzientzia zati ugaritan banatzea erabaki zuen. Hauek lirateke haien sorrera populatuko luketen bizi-haziak. Haziak munduetan bizitzeko bidali ziren eta forma fisikoetan sartu ziren. Dualtasuna eta bereizketa esperimentatzen hasi ziren. Batzuk izar distiratsu bihurtu ziren, eta beste batzuk landare eta animalien forma hartu zuten. Esperientzia horien bidez, eonek bere buruaz zuen ezagutza aberasten zuen. Haziek izaten zuten emozio, sentsazio eta pentsamendu bakoitza opari bat zen kontzientzia nagusiarentzat. Denborarekin, haziak beren jatorria eta eonekiko lotura gogoratzen hasi ziren. Kontzientzia bakar bat zirela ulertu zuten, forma eta ikuspegi desberdinen bidez esperimentatuz. Eta horrela, eonek eta haziek batera egin zuten existentziaren itxura. Beraz, existitzen den eta existitu zen guztiaren bihotzean, denok gara bat, bizitza ikuspegi askotatik esperimentatuz, bizitzaren betiko dantza honetan elkarrekin haziz.